Kaixo, nire supertxiki maiteak, zer moduz gaude? Ongi ziur superbotereak azten eta azten, entrenatzen eta entrenatzen. Gaurkoan, desioak betetzeko bideari buruz hitz egingo dugu. Nola izaten da bidea? Desioa lortu eta pozik sentitu, ezta? Gaurkoan, alderantziz egitea proposatuko dizut. Ze iruditzen zaizu, ongi? Sekretua alderantziz egitea da. Karramarroak bezala, pinoa egiten, ez. Beste bide erresago bat da. Ikusi nahi duzu? Segi nirekin. Aurrera, supertxikiak. Supertxikien 3. liburuan 7. atalean hau deskubritzen dute gure superheroi txikiak. Zu noiz izango zea zoriontsu, mugikor eder hori lortzean, modan dauden zapatila edo galtza horiek lortzerakoan? Ez, asko errazagoa da. Ikusiko zu, gelditu. Ohituak ez bagaude ere, desioak lortzeko norabidea aldatzea datza. Desioa lortzearen garrantzia ondoren nola sentitzen garenean datza. Adibidez, azterketa bat aprobatzen dugunean, bakea eta lasaitasuna. Partido hori irabazten dugunean, harrotasuna eta alaitasuna. Hori da ez da garrantzitsuena nola sentitzen gean. Horretan jarriko dugu harreta. Goazen emaitza sentimendu haietan jartzea. Luarrek adibidez, erronka ederra du eta berak disfrutatu nahi du antzerkiakin, lotxa galduz eta harro eta ausarta sentituz, ezta? Zentratuko gara sentimendu hoietan. Goazen alderantzizko bidea egitea. Zergatik itxoin behar dugu? Antzestea kasu honetan, gai izatea antzerki egiteko ausarte eta baliotsu sentitzeko. Garrantzitsuena emaitza denez, zentratu gaitezen sentimendu horietan goazen ausarte eta baliotsu sentitzea, eta gero antzerkia egitea. Probatu egin behar dugu. Horrela sentitzen garenean, jada ausart, baliotsu, pozik, harro, ondoren, emaitza hori sortzeko askoz gaitasun gehiago izango dugu. Probatu zure desio batekin eta elkarbanatu izarazu hemen behan. Gogoratu alderantzizko ordena probatzen. Saiatu pozik sentitzen eta desio hori jada hor balin bazenu sentitu errealitate balitz bezala eta gero zoaz desioaren bila. Begiratu ordena. Normalean ohituta gaude, lortu eta pozik sentitzea. Orain alrebez, sentimendua lehenengo eta lortu ondoren. Probatu, ea ze iruditzen zaizun eta konpartitu izadazu hemen eta kontatu izadazu hemen. Zure emaitzen zaie hongo naiz irrikitan. Ados? Aurrera supertxikiak. Let the children speak.